Eguerdion, neguko hotza nolakoa den, gogoratzen ari naiz. Lekutan geratu zen, negua, bai, eta hurrengo negura iristeko, 7 hilabete falta zaizkigo oraindikan. Negua, elurra eta hotza ekarriko ditugu gaur platora, bai. Nola, eskiatzaile profesional bat gonbidatzen. Kaixo lagunak, eguerdion eta Imanol Rojo, ongi etorri, zer moduz? Kaixo. Ongi? Bai, ondo. Bueno, iraupen eskiko txapelduna da, ezta? Estatu mailan txapelduna eta mundu mailan artista, bai, ezta? Bueno, saiatze gea, hoben aiten. Zemuz kunde gaurten urtia, zemuz, ja zizate hurrengo denboraldiakin, onola zaudete, ja? Bueno, ja... Tartetxuan justu bantxe? Bai, hasi gea entrenatzen hurrengo urteako, ja... Naiza, ja, maiatza izan, ja... Ja, zizate ematen, bai. Baina elurra nun topatzen dek. Beste hemisferioa juteaiz edo beste era batean entrenatzen dek? Bueno, lehorren pixkaten. Lehorren entrenatzen dek? Bai. Bueno, guantxe garatuko deu nola eta nola bilen, zenbat marka inditun, eta estatu mailan baino dana zapaldu du, eta ingo deuna da, ikusiko zu, errebuelto bat, antxua fresko eskatemen, behitu lagunak, gauza garra, hoiak enduko jau, eta geho, lagungarri pare bago zein goxio, eta aldi berian ondo pasa. Zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, azkenen ni kirolari bezala saiatzen naiz, osasuntxu jaten, eta... Eta zeu zein biharko ez da? Bai. Bueno, guantxe ikusiko ja, guantxe arte lagunak. Bueno, lagunak eta Imanol, garatuko izuet pausuz, nundik noa biliko gean, antxua nahasi hauek iteko. Antxua nahasiak iteko, hemen ezkau antxuak, garbituko ditut, lomito bat eta bestiateako deu, txukun, eta gero ingo deuna da, gauza bakarra. Batzui, ale batzukin ondo pikatuta, salteatuko deu, perexil pixkatekin ebai, gero, arrautzak irabiatuko ditugu beste alde batetikan, eta hoi rei... Olio fuertean botako deu, eta golpe txiki bat emango jau, eta goia arrautza botako deu, lau buelta, eta ingo deuna da plateraratu, hemen kuiatxo opiltxo batean ingo deuna. Kuiatxo honekin ingo deuna da, raiatuko deu, gaztakin naztuko deu, txitxirio irina ere badakau, eta komino pixkat. Gatza ebai botako jau, eta horrekin ingo deuna da sartaian opiltxo bat. Opiltxo hori plateran azpian jarriko deu, gero gainetikan, nahasia jartzeko, antxuana. Eta hemen honekin, bai tomate, tipulina, baratzuri eta piper morroi horrekin ingo deuna da saltsa bat. Bai baratzuria eta tipula ondo goxatu, tomatia bertara bota, gero botako deu piperra, dena birrindu, iragatzi, txukun, eta gero jarriko deu plateran onduan, opilan onduan, tomate pixkat. Eta hoi gutxi balitz, hemen dakau, jogurra, komino pixkat, gatza eta piperra botako jo, eta jogur pixkate bai lagungarri jarriko deu. Ados? Bueno, hau esan da, lanian jarriko gea. Imanol, ze irutze zaikik, juten bai, batzui hemendikan lau ale, atea, zuritu, eta tipulin hau txikitzen, eta tomate saltzakin jarriko ez, bale? Venga, hoi ire kontu, ekin, labana hor dakak, eta zeo zegei berbaik eskatu, bale? Harriko jogor lapiko handi bat, eta nik bestalde hori irikitzeko honen alde truko, hola, erra. Hartzeko horrela, bihatza sartze jok, eta irikiten dek. Eta artea lau ale, eta gero zuritu, bale? Eta hemen, ningo detena da, esan detena, hau epeltzen jarri, eta ni hasiko nahi izena da, hemen opiltxo hau biteko masatxua prestatzen, bale? Bueno, Imanol, kontatu iguk. Zenbat urtean zenbat aldiz irabazek Espainiako txapelduna, Europakua, mundukua ez tek irabazi, baina guain hortan aiaiz, ezta? Iritsiko zaigu, lasai hartu. Kontatu pixkat, zer? Bueno, Espainiko txapelketak askotan, ez? 2014-tik. 2014-tik? Urte ontarte, Danak irabazituk.
Bai, eta Eski de fondo, bai, izu nola dan, za, egurrian. Zer berdeke jo, eskua, hankak, o gorpuz guztia, berdeko, ez da? Dena, gero gihar guztik. Gihar guzti behar dituk, ez da? Eta entrenamendu oso kompletua da. Benetan zoriontzekoa da, 2014 angoen arte danak irabazitu, Ez da gainor irabazidionika. Hori errez esatea, baino in ez da bat errez aitia. Ai, ama. Bueno, gero, Europa mailan, ze lorpen ekarri dituk? Bueno, Europa mailan izan dut aukera irabazteko, behin irabazinun Europako kopa bat, Italian. Garren urtean izan zan hori? 2020 garren urtean. 2020, bale. Eta 2016 garren urtean irabazinun luzeko lasterketa, izan zala hemen bereten. Hemen bereten. Eta hori oso potentzia dare bai, ez da? Bai. Hor mundu mailako txapelketa, hori, ez da? Bai. Hori izan degire lorpen handiena? Bueno, lorpen handik bai izan ditut, 20 lehenengotan munduko txapelketan. 2008 batean, eta hori izan da netzako lorpen handina. Ona. Bueno, eta nola izan tolatzen denborari berria? Zerren bila, guain ja mundu mailan ibiltzeaiz, buru belarri, ze txapelketazkak, nolazkak, eta nola jaiz prestatzen hori guztia? Bueno, oain da, ideia da munduko txapelketa prestatzea, 2025an. Vale. Norvegian diala. Vale. Eta han otean nahi dut bai edo bai, zeba azkenen Norvegian Etxemea okenduko jaten mendikan. Bai. Norvegian hor ze ongo ego. Da futbola bezala hemen, ez? Osa, behintzako kirol... Nola esaten da? Ofiziala, nazionala, no? Nazionala da. Vale. Eta azkenen han nahi dut egon, kriston publika ongoan ikusten, eta hori nahi dut, ez? Han egon. Ona, eta han egon goai seguro. Azki, ze lortu behar dek area juteko, zein behar dek aneoteko. Lehenengo plazetan egon berraiz, rankinan aurreatu inbiardek, o plazaia lortu da dakazu? Ez plaza lortu dakat, ja. Aurten denboran din izan dituten maitzangatik. Ados. Eta bueno... Inbiardekenak fuerte iritsi, gogorri iritsi, eta eurra eman. Vale. Eta nola da lehiaketa hori? Ze topatuko ezu munduko txapelketa horretan? Bueno, normalen ni apartatzet kilometro luzeko lasterketetan. 15 kilometro aurreko lasterketan. Vale, osea, eski fondon barruan daude modalitate desberdin asko. Eta zuzenetan zea ona? 15, 30 kilometrotako lasterketan, eta 50 kilometrotako. Vale, osea, junta izenean, egun hortan, 3 txapelketa horiek eukiko dituzu. Hoi da. Vale. Eta, zenetan ibiltzea izondo, zenetan dek puntu fuertia iria? Ni gerozta luzego eta gerozta gogorrago, lasterketa. Gerozta hobeto sentitzen. Fondo esatean bezala, zure fondua, oainik eta hobeto. Vale, ondo. Eta hori ze izangoa, egun bat, lehiaketa bat, eta hor gertatzen da? Ez dakit, ni jakiteko, nola di Juan Soria. Bai, da, lasterketa normala bezala, ez, malatu bezala izango bezala, dena bateatzea eta iristean arenengo. Zenbat ateako zeate, hor? Bueno, normalen atatzea 80 inguru, 80 inguru pertsona. Vale. Eta 50 kilometroko lasterketa egiteko, zenbat denboan iten dek? Normalen izatea 2 ordu inguruko lasterketa bat. 2 ordu inguruko, ostras, ni bizikleta baino azkarro zoazte horrez da, Joder, oideko abiadura, kalkulo gateatzen, 2 ordutan 50 kilometro. Ona. Eta zein berdek, adibidez, ni pentsatzen dut, segun zegoera, segun elurra nola daun, desberdintasuna izango alea azkarrago martxoago ingo ala, ez da? Bueno, depende pixkat elur mota, ez? Elur motela balin bada o azkarra balin bada, ez da? Edo elurretan balin badao, askoz luzeko. Eta 3 lasterketak inbiar baituzu, nola ateatzen, ze dezkazu, 3 egun segidan, o zenbat egun dazkazu lasterketa horiek iteko? Normalen izatea munduko txapelketa 20 egunen bitartean. Vale. Eta izatea pixkat... Vale, gutxo gara bera 5 egun baten eta bestian 10, o gutxo gara bera deskantzito badakazu. Vale. Eta, desnibela hundila alda pasko alda gora eta bera. Bai, jendea pentsatzeu iraupen eskia dela ibiltzea, ez? Bai. Eta lauen ibiltzea baino. Bai, bakaira beretea jutean bezala eta dena lau eta holako gutxi dago, ez da? Eta jendeak ikusteko ez, iraupen eskia de bai, geiste deula eta
batzutan 80 orduko... Bai, abiadurak hartzen zuen, 80 kilometro ordukoa, Bai, da. Eta orduan, karo, goraka zaila izango, baina gero beraka asko aurreatzen dezu, ez da? Horregatik hain askarrik deitu zuen. Baina zuek gorakare askar jutezate, Bai, hori. Batzu ja hemen utzi, izkinan, eta tipulakin batea botako deu, tipulare bai txortenak endu, sustarrak endu, lehenengo geruzak endu, eta bai lauki txikitani, bale? Bale. Venga. Orduan aurten, esan dezu buru belarri zaude hortako, lehiaketa hortako, baina, bueno, gauzak gehiago ere eukiko dituzu buruan, ez da? Azkenen dago urtero eukitze dugun munduko kopa, diala ia aste bururo, neguko aste buru guztitan. Eta gero de bai, Espainiko txapelketak, de bai, eta turra ite dugu ez, eskiko turra, dala 7 etapa 10 egunetan. Eta hori zera tur mundiala esango genuke? Bai. Da pixkat dute invento bat bezala, turra, txirrindako turra ikusten dugu bezala. Zuek 7 etapa hori dazkazue, eta horre puntuatzen dute ranking horretako, ez da? Bai. Nola mozten. Ondo zio, galdetu zak, biatza moztu baino lehenu, ondo aiz. Beti garrantzitsuekena zu galdi handek, hau mozten bat ziot. Gero, hartzeiat, eta biatzik azpin jarri gabe lehenengo erritik mozteiat, eta behin mozteiatena, jabazek handun apoiatu, bale? Baina hemen lehenengo biziko geruzak enduko zio, finau, horrela ze, eta geruzak kendu bertioko nahi ere bai, eta gero iten deko lase mozte jau, eta listo, bale? Gero jarriko jau jazutan. Eta orduan, nundik noa ibiliko zea? Nundazkazu 7 lehiak eta beze? 7 bost kontinentetan ibiliko zea? Ez. Normalen izatea Europa erdialden edo Eskandinavian den, lasterketak. Baina eskitura normalen izatea Alemanian, Italian, eta depende ez, urtea. Eta esaten desuna bati, zer da, oso europeua, adibidez Kanadakoako, Japonesak eta historio asiatikoak eta beste leku baten ibiltzeituk, beste tur bat bezala daka ez? Ez, normalen Europa etortzea. Potentienak hemen zaudete? Bai, hori. Ados. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzen, da inditugu urratzak aurrea eman, Ingo deuna da, hemen subasuan batzu jagosatzen jarri, baitare tipulina, indetena niko piltxuantzako jarri dut, kulia txua martxan, eta hemen indetena da, baratzutxo hauek zuritu, gero salteatzeko oiek. Orduan hauek soberan dazkau. Imanol, ez dakik jakingo eken, baina gaur zeliakoen hasi hartuko eguna da, eta erreportai bat ikustea jungo gea Azpeitira, eta gaixotasun honen jakingo deu nundik noakuak. Guazen bertara, ikastea. Azpeitira guazen. Kaixo Joseba, gaur gaixotasun zeliakon inguruen hitzeitean atorkizue. Aitziber Aizpuru naiz, dietista nutrizionista, Elikuzentrotik, Azpeititik. Gaixotasun zeliakuen oinarri autoimmunie dauken patologi multisistemikoa da glutena eta glutenakin erlazionauteko prolaminak eragindakue. Prevalentzie 100% da, baino 100 handi bat diagnostikau gabe dago. Eta sintoma ohikuenak die goze falta, pixu jetxiera, masa muskularan galera, tripeko minek, zabeleko distentzilue, berakuek, nekie, burni falta eta bar. Esan berra dago baita ere, gaixotasun zeliakoen graduik ez daola. Zeliakustea, ala etzea. Baina egile da, pertsona bakoitzien, ez dietako kaltie desberdina izan leikela, graduen. Glutenik gabeko dieta batien glutena daukeben janari guztiek zaiezko berdie eta bere deribauek. Hau da, garille, garagarra, zekalie eta hauekin egindako bai ogi, galleta, okindegiko produkto, garagardo, zenbait saltza eta bar. Eta oso kontu zibili behar dauna da produkto prozesa hauekin eta jatetxitan. Glutena gehigarri, lodigarri bezala erabiltze delako eta kutsadura gurutza dala eta gluten arrastuek egon likelako. Glutenik gabe ziurtatzeko oso garrantzitsuena da etiketak arretaz irakurtzie eta glutenik gabe ziurgailue topatzie.
Gaur egun, gaixotasun zeliakoentzako behin-behineko sendabiderik ez dago. Tratamentu bakarra da glutenik gabeko dieta zorrotza. Glutenik gabe jateanien ez dietako mukosa bere honea etorri leike hauntura gutxitu eta sintoma kontrolatzen laguntzeu. Eta epe luzea ez dietako kalte hori prebenitzen. Gero baita ere oso garrantzitsua da mediku kontrol erregular bat, dietaren emaitze ebaluatzeko eta baita ere konplikazio posible batzue detektatzeko. Gaixotasun zeliakue daukeben pertsonetan eragina handile eukileike behaien bizi kalitatien. Glutenik gabe jatiek azkenien murriztaile eta desafiozko izan leike zenbait okazioetan, bidaietan, bizi sozialaiteanien edo kanpuen jateanien. Azkenien kutsadura gurutzatuen kezka eta etiketan irakurketa zehatzak ansiedade eta estresa sortu leike. Horregatik oso garrantzitsua da osasun profesionalen babesa gaixotasunen maneiatzen ikisteko eta bizi kalitate on bat bermatzeko. Zeliakia dauken pertsona baten erosketako zazkilen 80% produktu freskuetaz osauteon berdu. Barazkiek, frutak, lekaliek, zerealan kasuen beti ziurta berdeu glutenik gabe izan berdula. Olue bezala, oluek bere gluten propio ez eukiarren, bere ekoizpenien gluten arrastuek eukileike kutsadura gurutzatu edadela. Beraz, arretaz irakurri berdie etiketak eta glutenik gabe ziurgailu etopau. Eta produktu prozesauek baldan gutxienako medizaizkigu eta beti arretaz irakurrite etiketak. Glutenik gabe jatie ez da aukera bat, eta glutenik gabeko dieta bat ez da moda bat. Zeliakiarei aurre egiteko tratamentu bakarra da. Aio Joseba, eta espero gaurko gomendioek baliogarriek izatie. Hurrengo arte, Eliku zentrotik. Aupa, Itziber, zenbat ikasi deun, eta badakiu erreportai gehiago dazkazula prestatuta, gehiago ikasiko deu, eta gehiago esan ohore bat zuri entzutia, mila esker, eta hemen egongo goea aurrena zure zai. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu erakusten. Bueno, gurean jarraitu behar deu. Egia esan datu mordo bat erakutzitu, eta askotan batzutu despistatu eta hola ikasiten deu. Bueno, hemen behar deuna jarraitu gurean. Beitu hemen tipolina nola daun, beitu baratzuria nola dakan puntxu hartzen, jetxingo jo pixkazua, ez denei morenito egi jartzia, bale? Eta ingo deuna da, beitu, tomatia raiatu ingoek, bale? Naioek tomatia raiatu o arraia garbitu? Tomatea raiatu. Pentsatzen nila. Tomatia raiatu ingoek. Eta raiatzeko, beitu, emango izut hause, eta honekin moldatuko aiz. Ingoekenaek. Bueno, tomate adarra dau, tomate rama ditzen dana, erditik moztukoek emendikan horrela, kontuse bai, beti, oso suabe ibili, tomate gainea, ez da batutan asala ez du harrapatzen da zaztitu eta kontu zibilera. Eta gero, asala aldetik hartzen dezuk, hemen jartzezea horrela, eta jutezea dana raiatzen, asalakin gelditu arte. Asala etzak raiatu, asala hor mantendu asala, gaina bea gelditzen da, eta hemen juten da, aragila gelditzen da hemen mamila, eta asala eskuan, eta asala listuak asunien hemen txebota organikoa, bale? Eta gero, dana dakaunian raiatuta, botako jo honea murrizten jarriko deu, eta gero piperra botako jo gure. Bueno, piperra nijo gonez mosten eta ere bai bota ingo dio. Venga, hoi zure kontu, eta hau nere kontu. Bueno, eta hau esan da, jarraitu behar dia kontatzen gauzak, Ni Manol? Bueno, leheno hasia ez hor nola, bueno, Espainian dan irabaziekela, Europan harrakin ditukela, mundu mailan airor buru belarri, olimpiadetan eze. 3 olimpiada indituzu, ustez, ha? Bai, 3 olimpiada. Ona. Ze olimpiada izan dira? 2000 eta... Bai, 2014an... Amalau aurrenengua. Bai, Sotxin... Nun izan zen? Sotxin, Rusian. Rusian. Eta... Ze oroitzapen dazkagan, hanguak? Oso onak, lehenengo... Lasterketa hola... Nentzako izan zen lehenengo lasterketa, munduko benakin lastertzen nula. Zenbat urte zen euskan? 23 urte. Eta lehenengo aldia egite denula behaiekin egon, behaiekin pistak konpartitu de bai, ez dakit izan zen amets bat betetzea. Ze ona. Eta zenbagarren opostua izan zen beste gauzaz, nola ibili zinan? Bueno, lehenengoa izan da, lehenengo olimpiar joko izan da, 33garren gelitu nintzen. Kristona inuan. Kristo, bezala, 33, Bai. 33garren,
Jope, eta zenbatetik, bueno, mundutik. Azkenian hor honena jutezeate, ez da? Bai. Ona. Eta hor zer modalitatetan, nintzen nun, 15, 30, 40, 50. Irian, hor jasi izan ja puntatzen horrea. Vale. Eta hori saldu esaten berez, denboakin edadi hartzen jutezean bezala erresistentzi gehiago hartzen jutezea da. Zu oso gaztetxo izan zinan hor nahiko marka hona egiteko, ez da? Bai, egia esan ez nun espero, ez? Beti oso karrera motzak iten itun, baina Olimpiar Jogoketa iritsi nintzen, eta lehenengo lasterketa, 50 kilometretako lehenengo lasterketa iten nula, eta pixka nahi sorpresa hartu. Motio entzinan, da ondo ibili zinan. Ondo ibili nintzen, eta esan, ostra, igual luzetan nobeto ibiltzen naiz, ez motetan baino, eta ordu naz izan ere... Ire grina hori luzetan pixaten gehiago entrenatzeko. Vale. Eta, bueno, hortikan, 4 urtea, 2018. Bai. Nun ibili zinaten 2018an? 2018 izan zian Korean, Pyeongchang. Eta, bueno, hor ja espektatibak aldatintzean, ez? Ja 4 urte eta gero, nahi du, emaitzona hobe gauk lortu, eta pixkat presio gehiokin, ez? Baina ez nuna hainbeste disfrutatu. Ja, ulertzea. Eta nola juntzan, emaitzak eta ondo juntzian, edo esain ondo? Ez. Igual bestia baino hobeto, baino... Ez, berdin, emaitza berdin. Berdin. 4 urtetako eta berdin. Hainbeste entrenatu joni berdin niteko. Bestiak entrenatzen ibiliko dituan da. Beste de bai entrenatu. Hombre. Eta, zenbagarri nintzen nun? 33 garren de bai, 50 kilometretako. Berrina, kristona, berriro. Ai, la leche, ona, Koide kasualitatea, ez da? Bai. 33 garren, berriz. 50 bakarrik hartu zenun parte, edo bai hartu zenun 50 eta 15-tekotan? Bai, hartu nun bitan. Beti normalen hartzet, beste lasterketetan, bai. Vale, haitezu... Beste iztatzitan. Vale, 50-rekoa eta 50-rekoa, beti bitan hartzen dezu. Bai, hoi da. Vale. Eta, 3. Olimpiadetan segertatu zen? Pekinen beste asunto bat izan zen, ez? Beste gorputzaldi bat nekan, gero hobeto sentzen urtero hobetzen nahi nintzen, eta nire bizitzako emaitzan lortitut Joko Olimpikotan, izan zen 21 garren postuan, 30 kilometrotan, eta 50 kilometrotan, bai, 21 garren postuan. Katzila. Osa, dakak, 23, 23, eta 21, eta 21. Hoi da. Ai, ama, ze ona. Ze ona, Sorio, munduko 21 garrena izatea, Eta gaina dekela, joku kirol bat, asko praktikatzen dala hemendik kanpo. Hemen ez dala hain aproposa, baina azkenian, elurra daun herrialdetan mordo bat iten dala, ez da? Potentzia dakala, ez da? Bai. Zu esaten dezu, deporte nazionala da, beste lekutan. Ulertzen, orduan... Herrialde horietakoa baino aurrego gelditzia ez da bater erresa. Ez. Azkenen borrokatze du herrialde batzukin, da ezkatela presupuesto oso haundik. Eta, Norvegian batez ere dala deporte nazionala, baina bestetan frantzitik aurre igotzen bazea, oso kirol ezaguna da, eta telebistan asko atatzen dena. Claro, eta hor dirua dabil, eta dirua dabilien, honenak hor daude, eta azkenia betikua. Eta zezan mirar nizun, adibidez munduko honena nungoa da? Bai, Norvegiakoa. Norvegiakoa da. Aurrenengo 10etako 5 Norvegiakoa dira, o nungoak dira? Bai, normalen asko egoteia Norvegian, lehenengo 10etan, baina gero de bai... Zer herrialde dira potentziak? Errusiarra, baina guain betatuta daudela, baina ez dutela lasterketan partxatzen, ez ditut duzten. Eta gero Finlandia, Suezia, Frantzia bai bastante potenteak dira. Eta gero beste aldetan ez da inbeste praktikatzen? Adibidez, Kanadan eta horrela? Bai, Amerika eta Kanada de bai herrialde batzutia non iraupen eskia oso garrantzitsua da, baina igual ez hainbeste Europa bezala. Igualan gehiago ibiltzen dira iraupenain eta gero eta gero bestia, hori ere bai zer dira, hemen Norvegiakoak eta hola, edo... Hori da beste modalitate bat, ez da? Beste modalitate bat. Nola deitzen da hori? Bialon izena du. Bialon, hori da, bi asunto iteituelako, ez da? Eskilan ibili eta izatu itxura baten, ez da? Horri biltzen dira, dia nahi botatzen. Hori probatu ez sekula? Bueno, ez, probatu laserrakin, pixkat tiroa egitea, baina
Ez ait. Ez ondo guten, Oso zaila da. Tiroa egitea eskiatuta gero. Osea, zu etzinan eiztaria, zu gutunak enamatezen itun da, listo, ez da? Hori da. Hala izatea. Bueno, nola gua horrekin? Gaua, ez da? Azkazalik ez tekarramatu, ez da? Betu, hori pixkatu beto aprobetxateko da? Betu, ja hola zaudenean, ja, eskua zabala jarri. Horrela, eta horrela in. Vale? Eta guztiz, aprobetxo. Ahora sala gelditu arte, bai, pixkat eroitzen bada, hemen ez da segertatzen. Vale? Venga, oso ondo aia izeta. Bueno, eta lehen esan de, Imanol, aizinatela prepatzen guain, bueno, mundialeako, eta ere bai izan dezu, 25. urtean datorren mundialeako, ez da? Olimpiadak egongo dia 26an, bai, ez da? Horrean nola sailkatu behar da, zein behar dezu area iristeko? Bueno, azkenen 25en ja, asteia, 24 eta 25ko denboraldin ja, asteia kontuan hartzen. Markak hildakoak ja balio duteia, 26ako. Bai, 2 urte die emaitzak lortzeko aukera dakazuna olimpiar jokotan egoteko. Bai. Eta azkenen karrera guztietan kontuan hartzea, osea que atope hasi behar da ja azaron. Ados. Orduan aurten ingo esun ranking horietako 7 txapelketak eta mundialak eta dana balioko du areako. Orduan hor lortu berdezu txartela, ez da? Hori da. Eta aurrenengo zenbat ajutezeate, bukatu hau bitxak ebaina, bazo, Bai, bukatu eta dana gotako jauta. Zenbat ajutezeate, orduan beste 80 bat esan dezu, zer ikatuko zeatela? Bai. Depende pixkat ze proba, baina, bai, normalen 80 egun bitarteko jendea goten da. Bai. Bueno, hemen bagoaz aurraka, txerreke txarraka. Etzein da, betu, tomate saltxaiteko, hemen tipulina, baratzuia eta piperra goxatzen daka. Utziko deu, piperra gehiago goxatzen, eta goxatzen danien tomatea botako deu, eta ja murrizten utziko deu. Eta hemen inbiar deuna da, antxua garbitzen jarri. Txukun, eta nola egiten dezu entrenatzeko? Nola egiten dezu, guain adibidez, maiatzan, nola entrenatzen dezu eski fondo, lurrik ez da, eskik ezin dezu jarri ez da? Edo ez dakiten belar artifizialian, edo... Ez dakit ikusitzuen noiz, behin roleskiak dira gurpilekin. Roller, linean dakaenak. Hori da. Horrekin ibiltzen zate orduan. Horrekin ibiltzen gara errepidean, portuk igotzen, edo pixkat... Makillakin eba? Bai, hoi da, simulatzen pixkat iraupen eskiako mugimendua. Vale, ona. Gio, pentsatzen dut jungo zatela. Betu, antxua garritu aldezu sekula. Oso horreza da, betu, pedizkitu bat itea leponduan, eta gero inbertsaioena da, bihatza sartu tripaldetikan, eta antxua berez salteatzeko hola garbilak, hau. Gio, bai, txukun ningo da, ikusiko zu, aurrena ningo da, eta gio, ja, gaur nola, errebueltoan inberditugun hasita, ingoitutena txukun. Gio, urrengo garbiketa, ikusiko zuen. Bale, Imanol, orduan, guain, rollersetan ibiltzezea, eta gio, noiz aztezeate ja elurreta juten, neguan nun bizizea? Bueno, normalen aztegia ja iraien ja elurra ikutzen, eta juteka normalen glasiarreta, Europa erdialdea, Italiako glasiarreta, o Austriako glasiarreta. Zemuz daude glasiarrak eta gutxio daude, oiek ere ez da? Gero eta berandu gaztegea entrenatzen han, leno ja abuztu bukaeran jutekinan, eta oain normalen ja urrian jutekea. Imaginatu glasiarrak gero eta okerrako da. Horai, jungo zea eta udaran sopa egongo dira, eta ezin ibilire. Katxera, ma. Bueno, eta orduan areak jute zeate. Baina non bizizea, azken nian buelta asko, ibili bertzea area eta honia eta bestea eta ez da? A ber, entrenatu normalen kanpo, kanpon, baina negun erabaki nun biela jutea, zeba azkenen lurretik gertu duteko. Claro, dudi gabe. Orduan guen biela bizizea, ez da? Bueno, leku egarrare baian, Leku egarra zean... Zea, butifarra batzu jateko eta, ez alde gala, Ba, amorratu naiz, nire area Katalunia aldea guten ezenean, butifarra eharrak, gero asko gustatzen zeitan dazkaen olillo motak eta olak pila dazka, eta kistonak, eta geoango fuetak, eta amorratua gaztare bai eharra itegu egan mendikua, dudik, gabe. Bueno, eta hemen, nola goaz, hoi ja? Bai. Ondo, hemen behitu, honek, nahiko. Itxura hona daka, eta bain ingo deuna tomatia bertara bota, eta murrizten utziko deudana. Ona.
Eta ni hemen jarraituko garbitzen. A ber, hemen iteko, behitu, Hemen dazkat guain, antxuak, garbilak. Baino ez guzti garbilak. Hemen, uruak. Hemen guain, ondo garbitzeko, behitu, hola iten deu. Eskamak bai pixka kendu iteza izkio. Eta guain, ja, sartze jot hemen bihatza, eta juten naiz bustaneaino. Eta iten detena da dena iriki. Dena irikitzen diot, eta ja, lomito hau dakat hemen. Garbi-garbila, horrelaxe, vale? Eta bestia ere bai, kendu berdiot beste espina. Erdiko espina. Orduan, erdiko espina hartzet, kenditzen diote bai. Eta hemen dazka ja, garbi-garbi, baino ez eguneko gon garbi. Zeratikan, gero hasten naiz, eta banaka-banaka, hartze jot, atzeko kresta bat bezalaka hemengo espina, hoi kendu itelet. Ra, behitu, hemen dakala. Eitze zue, ikuste zue, eskinako hau. Hau, fuera. Ta gero hemen, bixarrak deitze saionare bai, tripa ondoko eskata hauek, hola ite jo. Piskat areaka eman, eta kendu soberan dauna. Eta orduan, hau guain, bai da hola, garbi-garbi, salteatu, arrautza bota eta hola, xamur aurra sartzeko. Ba, ingo deuna da, ni hau garbitzen gelditzen naiz hemen, eta bitarten erreportaia ikustea jungo gea. Eta ni hauek garbitzen itxoken bitartian, tomate pala hordagak, ema jo lau buelta horrei, eta kudeatu jak hori, bale? Venga, gatza pixkate bota jok, bale? Sosito ez gaituk ibiliko, no, Imanol? Ni hemen hau garbitzen, esan deun bezala, eta leheno esan dizuten bezala, gaur, Zeliakoen nazioarteko eguna dala, eta irrika gluten frira jungo gea, arrasaten da hola, eta bertan niten duen gozogintza glutenik gabe. Oazen, area, haberzen prestatzen duen gozo-gozoa. Kaixo berriz ere, ze moduz, ni Ainara naiz, Arrasatetik, Bedoña auzotik, eta bueno, gaur Zeliakoen nazioarteko eguna danez, bueno, ba, ingo de errezeta bat gluten gabekoa, hori bai, irrika gluten fritik. Nik iten dut gluten gabeko gozogintza osasuntxua, eta bueno, nire semeari diagnostikatu ziotenean zeliakoa zela, gero niri diagnostikatu zuztien, eta bueno, arrez gero, gluten gabeko gozogintza osasuntxuarekin hasi nintzen. Obradorea montatu neban, irrika gluten free, gozogintza eta okintza kilometro zero eta ekologikoa. Bueno, gaur Zeliakoen nazioartekoa eguna denez, bueno, nik uste dut gero eta aukera gehiago dagoela Zeliakoentzako bai jatetxetan, bai obradoretan, eta bueno, danok daukogula aukera bat jateko, ez? Eta bueno, nik adibidez bai egiten dut gluten gabe, baina bai laktosa gabe eta baita arrautza gabe. Aukera danoi zabaltzen. Bueno, gaur ekarri hotzu dut hemen, adibidez, boniatozko irrikak deitzen dotzet, dia veganuak, eta palmerak ere bai, palmerak ere veganoak dira. Gero hone dia etxeko gaietak, hemen txokolatezkoak, eta bueno, boniatozko tarta bat. Gero bai dakate ogi ere bai, gari beltze ogia, antz gehien daukana ogi konbentzionalai, baina gluten gabe. Bueno, honetaz aparte beste gauza pila prestatzen ditut, baina bueno, gaurko errezeta izango dira platanozko irrikak. Hemen daukagu gaurko irriken osagaiak, eta bueno, hemen daukagu platanoa, almendra, arrautzak, legamia eta kanela pixkat. Prozesua, lehengo ingouna izangoa platanoa satituko, txikitsu eta gero arrautzarekin nahaztuko dugu. Errezeta honek ez daka irinik, almendrarekin inda dago irrikasko platanoak, eta bueno, ez daka esnekirik bai, bakarrik arrautza. Errezeta hau ona da kirolarientzat, adibidez, da proteina asko daukalako eta ez dakalako karbohidratoik. Gehien gustatzen zaidan gauza mundu honetan pertsonei laguntzea. Eta ni bezala eta nire semeai bezala gluten gabeko gozogintza gaur egun osasuntxu bat egotea, eta ez guretzat bakarrik mundu guztientzat. Almendra, legamia eta kanela bota, nahaztu dena ondo-ondo, olako aukera politu bat aukitzea, bueno, niretzat oso aberazgarria da, eta gehi hau zelako mezuak jasotzen ditudan. Bueno, baia masa gertu dago,
eta oin moldetara pasatuko ditugu eta labera joango gara. 180 gradu, 15 minututan. Salmenta puntu desberdina daukat, gaur egun ja 40 salmenta puntu daukat, eta bueno, bai jatetxe, kafeteria, eta bueno, nahi bozue salmenta puntuak eta begiratu, o web porrian, o sare sozialetan Instagramen, irrika gluten freekin sartu, eta bueno, hor dakazue. Online zerbitzua ere badaukat, eta bueno, nahi bozue eskaerak etxeetan jaso, bueno, ba, e-mail bidez, edo bestela web horrean dakazue, eta aber gustatzegatzen. Labetik ateratzerakoan, bueno, ba, itxiko dugu pixkatu gozten, eta desmoldatu, eta txokolatetan bainatuko ditugu. Bueno, ba, soketan, izaten da polita, jentearekin kontaktuan egoten naizenean, ez, ba, zelan ume txikiak zelan ekartzen dozten marrazkiak, eta, bueno, ba, gero nik engaietako txoak oparitzen dotzet, eta, bueno, aste honetan, larun batean ere bai, asoka ukingo arrasaten Zebero Altu B plazan, osake animatzen basaretean bertan egongo gara. Bueno, Joseba, hemen txeakau platanosko irrikak, eta bueno, ni hemen geratzen naiz, behin auzoan, irrika gluten free, gozogintza osasuntxua egiten. Hau painara, mila esker, ze gauza goxua indezun, gaina glutenik gabe, ezin nuen dantzako, eta itxure, arrazekan horrega, gizte segun honea poxeta bat egunen batean, Bueno, bezarka da handi bat, eta gurean jarraituko dugu. Beitu hemen tomate hau nola murriztu zaigun, piperrakin, ni arrautza prekituan gaina holaxe botako nun, baina gaur fin ibiliko gea platerian, eta ingo deuna da, birrindu eta iragatzi, bale? Orduan. Horregatzik ez dugu bota, no? Bai, badakagatza. Ingo deuna da, beitu, mingainakin harrapatu dena, sartuko kontzira, ondo birrindu, eta gero ingo deuna da, esan duen bezala, iragatzi, eta fin-fina utziko dugu, bale? Vale. Venga, hoi ire kontu. Horrekin moldatuko aiz palatxo bane, ego? Ez, honekin ja. Honekin moldatuko aiz, ez da? Venga, jarriko izutena da, gero ja, behin, honea botatzeko, bale? Behin birrinduta da kasunian, bertan jartzeko. Oso ondo, Imanol, ezin hobe. Tomate saltzakite ituk, ez da? Bueno. Birrindu gabe. Ondo. Bueno, eta hemen txe, ingo deuna da, nik opila martxan jarrikoet, gero jogurra tita ingo deu, komino pixka bota, piperra utza, eta hoi listo ekiko. Hemen ingo etena da, opila martxan jarri, emango jotena da, energia lapiko honei, eta beste lapiko ere bai epeltzen jarrikoet, gero revueltu daiteko. Ingo deuna da, lehendabizi, olio berginan, batzu jagoxatu pixkat, gero antxua bota, eta gero zeituan arrautza. Vale, haber berotze zaigun hau, eta jartzen dugu opilare bai bere lekuan. Vale, abunea. Eta piperrautza ere bai. Ze bihar dezu? Ja, birrintzeto. Eman egurra, bai, jarri hemen aurrian. Eman egurra, eta mingaina gorde ingo deu, jo laguntzeko geisten bera dena, bale? Venga, zure kontu. Eta esan bezala, hemen olio tantoa botakoet. Opila iteko, eta hemen batzu ja goxatzen jungo gara. Bueno, Imanol, kontatu ja, gauza gehiago kontatu berdizkiak eta. Bueno, azteko, nola hasi zinan zu, nola iritsi zea ingoraino, zenbat urtetxokin hasi zinan historia hau egiten? Ba, sinitzan 5 urtekin eskiatzen. 5 urtekin? Bai, 5 urtekin. 5 urtetxokin? Bai. Katxiz la amar. Aralarko mendikaten, nere gurasokin. Eta, bale, eta, baina eskiatzen aralarren? Bai, pista gabe eta ezer. Bueno, horrena tipiko, ez, lurra jute zanen, trineokin, eta hola. Bai. Eta gero, bueno, hasi ginen, ja, eskia probatzen, anaia eta ni, eta gustatzen zeigun. Zera kasu, anaia gazteo, zarro, zera kasu? Zarragoa, bai, da. Vale, Eta, igibea irabazi nahian, mundu gonen nahi zila, Katxiz la amar. Onda. Eta, guraso ere bai eskiatzen zuten, edo? Bueno, justo hasi zian, gu bezala, ez, beste lagun batzukin. Bai. Eta horra hasi zian, dena batea hasi ginen. Eta, bueno, engantzatu ginen familia guztia, eta... Ze ona. Eta nola inuan hortikan adiez saltoa egia, galarrarea juteaiz, ikasten hasteaiz, baina noiz kontuatzeaiz, fondoko eskila gustatzen zaikela eta hortan naikela ibiri bulu bera garri. Bueno, hasi nintzen ja 11 urtekin hasi nintzen lasterketetan. Bai. Eta, bueno, ikusi nun, emaitza onak lortzen ditula, da asko gustatzen daitela. Aurrena egiten nun igeriketa, baina utzi nun, ez, azkenen ja
aukeratu nun kirola hau ja buru belarri azteko, eta bueno, gustatu zitzaigun, eta ambientea bai, ez engantzatu zigun. Ambienteare bai, zitxona historia. Eta, adibidez, beti arralarren ibilizea, o noiz izan da zure lehen dabiziko lehiak, eta zin izan dira zure, ez dakit, zure zirkuituak o ikasteko lekua gaztetan? Bueno, azkenen aralarren ez dauden pistak ez daude makinak zapatzeko eta hoi, elurra, eta azkenen aste burutan jute ginean familikin Kandantxu eta Sonporraldea, Tolosatik bi ordua, pixka gertuko, eta, bueno, hor hasi ginean lehenengo lasterketak, lehenengo kursillok, de bai, eta, bueno, hor... Eta hor ze hasi zinean, zu gazte fondo iten, o alpino iten hasi zineaten pista geizten, edo danetik handite zenuten? O beti fondo? Bai, beti fondo, bai. Katxiz da, Gu beti telezilan gora, Zauztarra pijua, no? Ai, ama. Eta zezan bihar nilan. Hau, behotzen, nahi zaitek, pixkat, hola jarriko deu, revuelto antzako, batzu ja jarri hor dio, baina nahi vuelta manor eta horrena. Zidan behar nilan, zeatikan, Tolosan, beti onda kultura asko eskillana, ez da? Ba, beti onda tradizioa, zeba, azkenen etorrezan, oain dela egun baino gehiago urte, Mustat izenako enpresa bat, Norvegiatik, eta, bueno, hasi zian, azken Tolosan negun, ez dakit, lau bospairu alditan elurraiteu, baino karrik zituzen eskiak ez, eta jendeak bidatzen, arraro ez dela, ez? Baino horraz izan pixka tradizioa, hango jendeak Eta enpresa hori eskiak ite zituen Tolosan bertan, Ez, eskiak ezan... bertako enpresa bat eta horrek eskiakin ekarri zituen. Bale. Hau pasatu honea, pasatu honea, eta bera pasabiardek dena, bale? Ningo jatenak hau emendikan kendu, bale? Oso ondo, hau garbitu ere. Eta hori horrea pasa eta iragatzingo dugu, fin lagatzeko, bale? Eta tortita hori, despeatu zaiten, probatu eta errindazio, baina pixka geratzen zitzaion, da horregatik utzie pixka demora gehiago, Eta hoen inbiarretena da, oli hortan bai batzu jabota, eta goxatzen jarraitu. Guain aldioten guelta eman honde. Bueno, eta anaia jarraitze aldu ere bai lehiaketako eskila osu bezala egiten edo otxeko bakarra zea hontan ibiltzean guain. Guain bai, etxeko bakarra naiz. Pintaka. Lehen obea bai nekin lasterketak egite zituen, baina, bueno, ja iritsi izan momentu bat, ja utzin zula, ni jun izan lehenengo olimpiadeta, beha zea. Oain zera, zure masajista? Ez. Eskik prestatzen lagundu zian lau urtean zehar. Hori ere bihar da, Bai, da. Eta, guain orduan, anaia ez tekibiltzen. Ez. Ja utzin du, eta, bueno, lasai dago hemendik etxetik, bere lanakin, bere umekin, eta, bueno, noizean behin etortzea lasterketak ikuste. Ados. Bueno, hemen indazeka hogia dena, Tomate hori, behitu zake, ondo pasatzeko bera, jarri zaka ondo apoiauta, eta inok horrela. Zanpatu ondo. Behitu hauek, batzu ja kolori hartzen nahi da, botako jot gatza pixkatonea, eta behitu revuelto hau zehazkar ingo deun, Ti-ta ingo deu, esatean bezala. Hola, bota. Behitu. Antxua ia jateko dago. Hemen arrautza bota deu. La vuelta eman. Egarra revueltu ahi. Indiuna. Pala berri bat hartu. Sekula jan alde gantxoaen revueltua. Ez? Antxoak bai, eta revuelto bai, baina... Revueltua bai, baina horrena ez, bale. Baitu, indalakau ja. Bite, eta ketxek iten boa, ketxek izten hori horreuki, Inbiarretena da baitu, Hartu. Horrela hartu. Txak. Baitu zeo pila indeun. Harriko dela hola azpin. Eta, hau, gainian. Igual dana etxio botako, Gero beste opila ingo deu, eta beste erdila areako utziko eta. Hola, jarriko jo. Ze gauza erra indiun gaurkoane. Ai, ama. Ze fina. Ze gauza hori xamurra nengo da. Huelta eta huelta inda. Tomate pixka botako jo, eta perexil pikatu are bai gainetikan. Eta jogurra onduan jarriko jo. Betu, nesu hau, bateko izunik hemendikan. Atrebituko aizi jartzen hemen. Inbiardeken adek, hemen tomate pixka jarri. Eta
beste aldian jogurra, bale? Nik perexila pikatuko jar, jarri hor alde baten da bestian. Eta kontatu aldi berian, nune hon bergaitu gadi, ze egunetan dek zehazki txapelgeta mundukoa hor buru belarri hon bergaitukena hiri ikusteko. Otsaia bukaeran eta martxo hasieran, 2025an. Orduan bain lasai, denbora dago egurra hartu, eta 2025 hasieran egurra eman berdek, ez da? Bai, ja. Ona, venga, bikain. Guain hemen, namek hementxe, beste puntutxo bat. Bai, gutxi jo de get jo, esatean bezala. Pixka jarri. Listo. Indi jo, hemen. Errebueltua, antxuana, azpilan, kuyatxuan, opilakin eta bisaltxa lagungarri. Mila esker etortze batik, jarraitu irabazten etxek, beste hainbeste irabaziko duen segidan, indekena oso zaila egitea, baina alditukenak irabazi, goxatu eta ondo elikatu. Ados? Eskerrik asko. Iri, Manol, agur lagunak.